Jep, kaixo denoi, Joska nauzue, eta bueno, astelan joa Minecraften gameplay bat, o serie bat, o nahi bezala esan. Lehenik eta behin mundu bat sortuko dugu, izena jarriko jo Minecraft YouTubeen, survival moduan, noski. Bueno, nahi esan nik mod asko instalatu dazkatela momentu da Minecraften, Willy Rexen serie bat jarraituz, bueno, haren launcher bat jetxin nuen, eta bueno, horrei esker dazkat mod piloa grabatuta, ikusiko zu baitare estetikoki jokua ez dala originala bezala, beste erabate ikustea, baina bueno, pixkanaka gauzak esplikatu behizuet. Budi, txakur bat, ez da egitela egitea esan ziteun, baina bueno, hori jarri zegoen, da horrekin txekatu. A ber, gani da kaja bilatu bat dut. Hemen, a ber, bundon. Bueno, esan berra daita dakaten mod on batian, dago minibudi izena hon bat. Kasu honetan zure antzaka, gainean hartzia kasu, bertan ustia baitare. Eta bueno, beha egiten gauza bakarra da, ez erraz. Tartia mehin zoze bilatzeu, eta hoxe beste zertan ez du laguntzen. Eta bueno, imaginatzen behin bidan hibride izango esatela Minecraften, da bueno, betiko moduan egurra pikatzen hasiko gara, bueno, pikatzen o egurra biltzen. Ze erramita danak egurrak initea, krafteo maia, bueno, honekin nahiko azteko. Kraftatzeko maia bat ingo dugu. Vale, listo, kraftatzeko maia. Makil batzuk. Hona zen ez. Toen eskora bat. Vale. Eta ikusiko zuen bezala, bueno, dakat mod bat baitare Tricapitator izena dauna. Honek zertan laguntza, bueno, ikusiko zuen bezala. Tatxan magia. Bai, ez dakat jardun berrikan blokiak banaka aizkoak azmozten nahitu berrikan, baizik eta blokea azmoztu eta arbol osua mozteu. Arbol osua mozteu, baita ere goztotatik azilak eroitzeia, hazi horiek berlandatzen izango litzake honena, baina bueno, nola oaindik ez da egiten inguru honta itzuliko nahi zen, domendik jo ningo nahi seguruna hor, hemen mapan ikusi dezakoen zela hemendikan berdegunea da hor, eta horra alda jongo nahi, baina bueno, hasieran egur pixkat nahi dut lortu. Eta, bueno, egurra batez ere etxe egiteko, gero ez da egit ze egur motezen bat, baina bueno, honekin nahiko izango da. Hasiko baita ere egurrezko ezpata imerko dugu. Pixkat ridikulua, baina bueno, momentu honetan beste egizto. Gero baita ere a ber, zein behar dugu. Bai, egurrezko pikotx bat. Ze horrei esker, gero egurrezko pikotxak gero, listo. Hori zaten nintzen bezala pikotxa egin behar dut, gero egurrezko erraminta duki horrean arrizkoa edu ditu. Eta arrizkoak lortu eta gero, bueno, jardungo geha mineatzen, mina sartuko geha eta harria bilduko dugu, gero erramitakin alizateko. Txarri batzuk akatingo ditugu. Eta horri jarrai pixkatu gitzeko. Bueno, esan behar da, minibudi honek, noiz hemen mantailan beran azaldukoa, bueno, komentatu behizu eta azaltzean nian. Bodik zeo ze pilatu, bueno, sartzezea, jutezea bere gana, eskubiko boteak iklikitezu eskunez erreztakazula. Eta zeo ze emateizu luma batzuk, bueno, topatzeuna ez. Normal, askotan lumak dugat ditu, noizian behin baliozko zozera, oso noizian behin esan bera da. Eta hori. Imaginatzen bezala ez dut suertek eukiko da ez dut ardi bat behar bilatu ikusten nahi naiz. Txarriak bilatu du, ardik ez. Horrek zen nahi du, koazu bat esartuta gaua pasabeko dela, oso zinberko dela, ze bestela, hemen gaua kanpoan pasatzea, irutzea eta arrisku itxusen gara izango da. Baina,
ikatzi baldo, ez burnila. Hasi nola, Horren gauzan labia ingo deu. Baitare ja erramita danak egurrezkoak euki partez arriskoak jarriko ditut. Eta bueno, ja pixkat aurrago jungo gara, bilatzeten etxea datiteko tokila. Etxea datit, da bueno, ja gero aurrago hasiko gara baratzakin, da ikusiko. Nero dakat mod bat baitare uste dinosaurioak hasi alditzazketena, baina ez da nahiz ondo goratzen, behitu berrakiko nuke berriro. Arro baitari, krafteoko maio jarriko dana. Eta ni hortik fondotik armi arma dentzuten nahi naiz, ez dit bate gerrazik egiten, baina bueno, ikusiko dugu zer dan. Azteko askor bat. Hau fuera. Hau hartuko dugu. Arrisko pikotxe ingo dugu, hemen ondon dakaten burni horire hartu nezake. Espadari ingo dugu, noski, arriskoa. Eta, bueno, hain goz. Bueno, nahi behar, gero sorte pixkatekin bila dezaketen ikatz pixkat. Eta ikatza bilatu ezkeba, bueno, ja hasiko nitzak janaia sukaldatu izango nuke. Eta horrek esan nahi du, nire xerrak hobia izango dela. Eta gehiago gozia hobeto haseko diela. Bueno, jolaztu zehazten ikusiko zenuen reston ez da mena azaldu dela hemen, bueno, hori da baitare instalatu baten mod bati esker eozein altura tarten ditzake mineralak. Magatzait ez da harritu, hori, mina batea sartu eta derrepente ikuste balin badezue esango nuke diamante bat, adibidez, 0 garren altura, baina, bueno, esango nuke normala da. Ikusti duzu arrobola hundi horiek, bueno, lehen bere garaian hor, nire partida batean horreuki izan du nuen nire txeita, baina, bueno, beste youtuber batzuk hori intzuen, eta paso egia esan, hola gara batzia. Bueno, esan beharrakat, txarri pila, esan beharrakat, ez da egitela zeluzeratako egin dituten noski, ze ez da egitu hain dikan ordu laurden baino gehioko bideoak bilo ditazketen, osea, ez da izan bateko izango horrengo kapitulu hau. Baina hori ikusiko dugu. Ikusi dugu txarri japa dagoela. Oso garbi da, ikatza ingo dugu. Ikatza... askoek igual ez da ezo egin, baina egurrakin ikatza egitea da. Egurra eta egurrakin, oseake ikatz pixkat ingo dugu, hola bildu ditugu mineralak. Han bitu, lehen esaten izuena. Budi, hey, I think I found something. Horren nahi esan, zoze bila dula eserreztagat eskuan, klikingo jot behai. Eta bitu, sagarra. Sorti hoki, eta sagarra da, janingo dugu, sagarra. Ikatza egiten di joa. Eta jo. Esto ardikan, zaldiak, unikornioak, danak endana. Hemen, ardik etziok. Alaiztek hau egingoa. Eta jo esgel, hoi gabe. Bueno, gara itara irakurtzen denean itemak ikusteko menua, hemen ikusten zauzbek ez duen gauza pilo azkatela. Horrek ez du nahi esan, klikin da hartu ditazketen ikan. Baizik eta nik adibidez nahi balin bat motxila bat, ez? Backpack. Motxila bat nahi balin bat kraftatu, nik ezak, krafteo guztiak ez dazkit buruz. Orduan, motxilan gainean jartzet, errei emate bat eta saltzeit krafteua nola dan. Orduan nik ala innezaken. Hala ez da denbora galdu berri gaitu, aparte ez da dela uste inordo ikan, krafteo da buruz dazkin ikan, baina bueno. Nik betatut honekin nahiko izango ala. Hau zingo dugu.
Behatzi... Behatzi. Bueno, lehenik eta gain xerra batzuk sartu behitugu. Bueltilla bat ematen joan naiz. Bihar bolantartean. A ber, suerte pixkat egin. Ikustaten hemendikan ardikan. Ardin bat ikusten baldin bat, jota garbi tingo jat. A ber. Esti ardik. Tiri. Bueno, ez da ardi ikusten. Tarteka kolpe ikusko dituzu, baina, bueno, bere zeluk egin arazo egin berkan. Ez da hola munduko ordenarik onena, baina, bueno, oen gauz ez dit sekula arazoik eman, dituten probetan grabatzeakoan, osea, jate joan naiz. Pork chop. Bueno, inglesez jarritak at jode gau ez, bueno. A ber, ramar dazkat. Utzingo deu. Hau sartuko deu. Burnizko espata inet. A ber. Nagarriko dagoen. Tiri. Bueno, esan behar da ni, Gari Infernuren laguna naizela, beha zombitako... normalian zombitako gameplayak ilotzeitu, baitare multiplayerra, baina multiplayerren ez da bate ibiltzen egia esan, multiplayerren ibiltzen ez, Call of Duty Black Ops 2-en. Esan behar da nik ez dakatela kapturadora ikan, orduan ezin dutela oaingoz behintzat Call of Duty Black Ops 2-eko gameplayik ilo, saiatuko gea bilo, ni bere laguntzakin Ghosta reservotakat, Call of Duty Ghost lortze den detenian Call of Duty Ghosteko gameplayak ilotzen, baina, bueno, ezin dizinein, zinekin barkatu, lortuko etenikan Call of Duty Ghosteko gameplayak ilotzea, akaso Gari beak iloko ditu, hori ikusiko horrego. A ber, espada burnizko bat ingo deu, ikusten gaina, seperkal egon hemen. Hau edana botei ditut. Sobratu dut zaizkiten egurrezko eta danak, eta ikusiko zain txertan. Utility mod, eta basureta, haure bai, ibil nintzazke, baina, aizkora utzingoet. Sorte pixkatekin, 3, 4, 5, bai, kasko bat ingoet. Kasko bat ingoet, bai. Justu kasko bat itego emango dit, osake. Hori da. Nizte kasko jarrita, Adelante, nahi gut, no? Egia esan moduan egin, teksturepak bat jarritakat. Naizeko gatzat egia esan, nola izan hon, gero behituko izuet, nahi izan ezkera. Baina no bengo bintzat, hola jarrituko hon. Gauza hartu, eta martxe hemendikan. Zer ikusten nahi nago, ja zombi batzu ikusitut. Tiri ikusten bali gauza oso gaizki jartzen nahi zela, o zombi asko hartzen azte dela. Lurazpila zulo batin, eta hortxe gelduko nahi nik gauzen. Baina, baina ez dut artik bitatuko. Igual honi izango ditzake, mina batea sartu, eta ja harrila, eta, torri, eta ba hori. Eta hilitu, no te jode, me cago en dio hili nauki, la hostia. Bueno, esan berra da, okerrena ez tala hili naizela, baizik eta, ibain arte indadekaren dana, galdu indetela. Así que, a ver, nola lortzeten geiztia, ere naizen zulo horta. Geiztia eta zombikan ez azaltzia. Usted hor ikustean ranura hortan egin naizela. Así que, hemendikan jungo,
Joder. Iarra baten ez eta... A ver... Hemen uste dure bota dena bala, orbaitik. Bai, a ver, uste hemen dikantzela. Hor aurrean uste zela. Kosiko ez, a ver... A ver... Bai. Baina... Bai hori naiz, eta nire gauza denak desagertu india. Mikaguin... Bueno, gauza tingo da. Hor ura da. Vale, egur pixka lortuko eta egurrakin bina jetxigunez. Janarilla, bueno... Jode. Vale. Baina. Ikusten bezala lehen esan dizueten hor. Fijatu bali mazazte ikusiko zenuen daola diamante mena bat. Eta hori oso ondo horriko zait. A ver. Mierda. Bello berdet. Txau, bendia eta hor beste zon mila zetorrek. Ze soinua da hori. Nineria jarraitu gaet. Utzin goitugu. Abontza. Mikaguin. Bada baina etxagurra eminitu nahi edo. Eta ez zer ikustak bako. Aizko bat ingo dugu. Eta hemen da. Aman salba egurra gasuko dugu. Bueno, aizpera bidere mengoran gelditzen izan bitartian. Egurrazko espata biko dut. Eta bueno, hau jaso. Eta esan dagoa. Aleten. Mikago esotz. Bueno, eta hori. Egurra aldeten kendu bai, txakurra. Yes. Esan behar da ban, ikiarritako zurte izango litzakela. Hemen oain, sagarren bat soltatzi arbola. Hola. A ver, berriro. Laje, sorte handira izatea da hori, normalen arboletatik gan. Bueno, zuaitzatatik gan. Garbi hitzein da. Ez da horren beste... Ez da horren beste zagarro ditzen baina, sorte aukiet. Baina, hona izango ditzake... Claro, janari gabe saltatzea lima bera... Ez da bat ezer jateko. Eta ezer jateko gabe... Pixka txungo bera salto egin da. Rekuende hau... Zer mekauen dio? Vale, eskutik zagarrak eta zagartu ziak. Bueno, zombila ekatu gau, hola, mintzat. Hora zeman dit. Kauen dio, eta ikatzen unei. Etzai gaixi edorriko noski, baina. En unei. Bueno. Jarra egiten badu, sorte pixkatekin, hori ikusten nahi naiz. Diamante hori niretzako izango da. A ver. Hemen hasiko gara. Ahi ez da tipikotxe. Jesus. A ver. Vale, pikotxo bat. Eta egur bila, honen harri bila. Horreneko kapitulu hau ingoet modu normal, zailtasun normalean jarrita.
Gero aurra animatzen ez da sekula zailean ibili, baina, bueno, txispa gehiago emateko serie jarri hori manea, ni iztipatik da zailean jarriko nuke, baina, bueno, ez da hori aurra hori ikusi dut. A ber, labia ingo dugu. Eta ja labia indagatela. Azkat bi ikatz gaina, oso ondo. Ingo dugu arrizko pikotx bat. Lehen genekana aizi hartza gelik dugu, aio. Eta burnia honetzako, hori. Bi. Bikin ezin dut lur pixka hartuko dugu. Beste aldea bat eta orduan burni hori hartuko dugu. Ze diamantia pikatzeko, sunkorriko zait, eta baina bitare ezpata inezakelako, bitare gero gauzak, ikusiko da mendikan. A ber. Hori. Gehiago. Bai. Bueno, redstone ari gara hartu bat, burnia funditzetan ean, zegoen arrizko pikotxakin, ezin dut redstone hartu horrek. Gero, redstone egin daude, gauza ikatz pilo, bai, hori hartzen dut. Hemen, hau nire minikango jarra. Hotza oso itzalila ez dela entuta hori mazio da nekatuta nolako, ez da ez egin, baina atza entrenamentuta gogorra izan ditu, da hori da arrazoa, nekaute bateko, bera jetxiko gara. Ze ikatu hori oso ondo torriko zaitu. Hasi alde, ikatzen. Urdin hori, petzat jakingo zuela, baina lapis lazuli. Usted bere erabilpen bakarra igual enabil zuzen, baina usteten ez erabilpen bakarra da politeiteko ez, baina tipo dekoratibo estiloa. Hola gauza zen egitela, transportadori egiteko eta balioit, baina beste gauza oso gutxitako balioit, osake. Ikusten ere ez gaina martxa honetan, berainoko zabat ingoatela, osake oso notoriko zait. Hori jago nahiz, ja petzat burnila fonditu egitela. Hori da, sortzi, eta ikatza gorra, hori da. A ber. Ja, materiala berriro eukitzen nahi naiz. Vale, pikotxa. Vale, listo. Ezpata. Vale. Beste hiru. Laizte goralde jotzi izango baita ere on xamarra. A ber, diamante hartingo dut. Jake, hemen hon. Eta bero baita ere ditzai gaizki ongo. Ikotza bitan hartzia. Ni hori, bai hartzen dut. Eta zurutik gotengo naiz. Eta ja hasiko naiz goialdian, etxe bila. Nire gustatzen bezala burnizko pikotxak bastante azkarro pikatzeu.
Bueno, gau gaina Gari Infernoi baimena eskatuta nire kanala egia esan behar propaganda egite baina, hain ikan behar ez daki hau grabatzen nahi naizela, intro bate preparatu berdet, noski ni hau grabatzen nahi naizen bitartean nik grabatu eta ez dakit zenbat egun eta egia esan itxoketen YouTubea ze, denbora zen ez oso ondo biltzen, baina, aldeten azkarrena esango dut. Nire kanalan introa preparatu berde, baita ere. Gauza asko, hasi berri ja, YouTubeen. Egia esan, euskeraz gameplayak eta grabatzea oso interesgarri ditu zaiten gauza izan da beti, gariko hitzekin asko hitzein nun. Beak sortia zuen da, kapturadora bat egozia izan zuen, da errexiteze, nien buruketan hil izan nahiz ordenadoriakin berbezelako gauza bat lortzeko, a ber. Aurrenen gauza, ardilla nahi dut, favorez. Ardillak ez da inbesteko eskatzeko. Eta ardillak bilatu ditut! Meh! Hiru ardi gaina, hiru ez lau. Ardiak akatu baitu. Bai, esaten joan estela. Artilla pixkat. Zondo, listo. Listo. Ya está, badakat. Nare hoia gaua iristeanean. Oira sorte dut, alolitos. Narrua lortzetenean gero. Gaurkoz. A ver. Amaitu ematea pentsatzen nun. Eske egia esan. Etzeit bate gustatzen bioma hontan etxe egitea. Ze oso gora bera honi dazka, baino horrek alde hortan igualin bat. A ber. Nola ez, gozeik hiltzen nahi naiz. Hiltzen noa hindik ez. Baina... Jota hor ardik egin bain, nitxer jabarzitu bair. Txerriako, beha, goi da behi pila, behi akatu, behien larru bat aja xerrak bildu eta iritzait bukatiko, jode, hoi behar numan niko antxe. Iritzait hemen txeutziko etela aurrengo kapitulu hau, ez da hola usteko oso era ona, baina zombi batzu jarrik azkat. Eta esan dago bezala hortxe utziko dugu. Eta ondo segi izanuntza, like emateko ez dizuet eskatuko. Eta suscribitzeko, nire animazioa baita bestela, ale.